Elkarteak, mundu guztia elkarte baten biltzen da. Federazioa montatuta dauke zerbizio amankomun matematiko. Gaur dira, 38 lehengo igandean gehitu dan azkenengo Bizkaiko libre zegoen Orozkoko erbandariakin, 38 elkarte Bizkaian, 4 Gipuzkoan eta 1 Araban. Deren artean dire hori, 5.000 etxe eta bazkidek 4.000 faltan. Batzuk etxea. Ez da propagandarik ezertakorik egiten izan. Ahoz, joan da, hau zabaltzen. Diferentziak lehengo elkarteetatik, lehen zua bakarrik eratut esan, edo esan dudan bezala, y otra desgrazia horretan eran dion aizearena ere bai, hemen praktikan gaur egun edozein etxe aseguradorak ematen duen guztia. Eta hemen dator hirugarren krisia. Eta da, gaur egunean identitate krisia. Gaur egunean guk naizte galerazita euki seguro hitza erabiltzea, elkar laguntza bat delez, hori da gure hitza, elkarri laguntzen diegu, hemen ez dago ez komisiorik, ez interesik, ez hemen diru guztia bazkidena da. Urtean azkenean lehen egitezan bezala, prorratan zenbat kosta dire kalte guztiak eta zenbat tokatzen zaio bakoitzari egiten da, eta urtean hasiera bezala azero gelditzen da kutxa. Berriro, hasten da hurrengo urteari begira. Guta daukagu tasa batzuk aktuario estudio bat eginez, orain hasi ginen, orain 22 urte jarri genuen 1.800.000, praktikan ez dugu jartzen 1.800.000, jartzen dugu 1.690.000, konpainiakin konparatzeko, konpainia batek baserri inguruen, 1.800.000, 2.000, hola ibiltzen da. Horrekin, edozein konpainiek, edozein aseguratzaiek, ordainduko lukera baino gehiago ordainduta, 21 urte hauetan, ia 5 milioi euro ordaindu ditugu, edo banatu ditugu, kalte horiek konpontzeko, eta jarri dugun diruarekin, ia 3 milioi sobratu dira. Hori da, diferentzia, eta hori da bakoitzarena. Bazkide bakoitzarena da, bera jarri duen proporzioan, sobratu zaira, hor dauka. Eta baja ematen danean, hor daukan guztia, boltatzen zaio. Laburtuta, aspaldi herri honek izan duen elkar laguntza, elkarte bat gara. Edonor baserri inguruneko etxea sartu alda, lehen hau baserri produzinekoak ziren, orain baserri inguruneko edozein etxe, eta baita be edozein pisu baserri inguruneko herri bezala konsideratzen bada. Denak elkarte bakoitzean esaten dira, eta hortik gora asko luzatuko genuke, eta ez da, zifrak botatzen eta ebiltzen, ez esan dizuet, gaur egunean 5.000 etxe, 4.000 bazkide, 18 elkarte bilduta dagoela,